Kaixo, gaur azalduko dugu Moodleko ikastaro batean nola gehitu, oinarrizko jarduera eta baliabideak. Ikastaroan sartuta gaudela edizio moduan, hau agertzen zaigu, eta lehenik foroa agertzen zaigu. Beti sortzen du foroa. Honi jarri beharko genioke ohartxoren bat, intro, eta hemen ja sortu genuen lehenengo gaia, eta hasi gaitezke lehenengo gaia osatzen. Eta orain, jarduerak edo baliabideak nahi baditut gehitu, hemen klik eman besterik ez daukat. Hemen gauza asko dauzkagu. Baina hemen dauzkagu jarduerak eta hemen baliabideak. Baliabideekin hasiko gara eta lehenengo gairako adibidez sartu nahi dut URL bat, helbide bat, aurre jakintzak lantzeko. Jarriko diot izenburua, hemen nik nahi dudan URL-a, mural bat egingo dugu, Padleten, eta bakoitza jarriko du hitz bat teknologiarekin lotuta. Bueno, eta nik jarriko diet helbidea, muralaren helbidea. Aipatzen dut hemen, zer egin behar duten, erakutsi, automatikoa jartzen du. Zer esan nahi du honek? Enbotatu esan nahi du Moodlen bertan agertuko dela pagina hori, txertatuta bezala. Baina, bueno, ni nahiago dut beste leiho batean irekitzea. Beraz, honi emango diot. Eta ateratzen da beste leiho batean. Mugatu eskuragarritasuna, hau mugatu daiteke ere, data batetik, bueno, hau utziko dugu oraingoz. Gorde, eta horrela agertuko litzaiguke, joango gara ikastarora, hau izango litzake itxura. Gauza garrantzitsu bat ahaztu zait, izendatu behar genituzke bai jarduerak eta bai zereginak ondo. Adibidez, hau lehenengo gaikoa denez, eta horrela ondo izendatuta daude. Intro, beste baliabide bat gehitzeko, gehitu, baliabidea, eta orain fitxategi bat gehituko dut. Ordenadorean daukadan fitxategi bat, ondo izendatuko dut. Hemen jarri dezaken nahi duena, eta igoko dut. Gorde, eta ikastarora joango naiz. Eta hemen daukat fitxategia igo dudana. Ikasleei nahi badiegu fitxategi gehiago eskaini, karpetatan antolatu dezakegu. Gehitu jarduera, baliabideak, karpeta jarriko diogu hemen. Hemen azalpen bat nahi badugu. Eta hemen egingo duguna da karpeta sortu. Sortu karpeta, hemen barruan sartzen banaiz, beste karpeta bat sortu dezaket ere. Eta hemen, edo hemen, nahi dudanean, joan naiteke fitxategiak sartzen. Arrastratu besterik ez nuke eukiko. Hemen ireki aparteko horri batean, erakutsi azpi karpetak, klik emango diot, gorde. Fitxategi gehiago igo nahiko banu, editatu, eta hemen berriro hasiko litzake prozesua. Igo, eta bar. Joaten banaiz ikastarora, honela agertuko zait. Aparteko fitxategi batean beharrean nahi badut horri bat sortu Moodlen, aukera badauka. Baliabideak, horria. Jarriko nuke izena, hemen deskribapena nahi izan ezkero, eta hemen joango nitzake testua, irudiak nahi baditut sartzen. Eta horria prestatuko nuke. Eta hau Moodlen bertako horri bat bezala agertuko litzake. Eta horrela agertzen zait. Beste baliabide interesgarri bat gehituko dut, bigarren gaiari izenburua jarri diot, eta irudia, testua eta multimedia. Hemen sartu dezaket nahi dudan testua, irudiak, bideoak igo ditzaket, eta baita ere, bideoak esteka jarri dezaket plataforma batetik. Bideoaren esteka kopiatu dut, hemen itxatxiko. Esteka ondo jarri behar dut,
Hemen klik, txatxi berriro, txertatu. Da onera gelditzen da. Eta orain irudia sartzeko berriro baliabide hori txertatuko nuke. Irudiaren ikurroni emango diot. Bilatu edo igo. Irudia txikitu nezake. Itxurari ematen badiot, hemen ikusten duzue, adibidez jarriko diot 600 pixel. Eta proportzioa mantentzeko berak egin dit. 600. Hau aldatu nezake ere, irudia testuaren eskuinean ezkerrean non nahi dudan, horrela utziko dut, txertatu. Eta orain testu bat kopiatuta daukat eta itxatziko dut. Ea nola ikusten den, horrela. Beste gauza baterako ere balio dit balia. Gaia antolatzeko. Azpi izenburu batzuk jartzeko. Izenburu moduan jarriko dut. Kolore bat emango diot. Ikusten duzue, nola gelditu zaidan. Hau kopiatu dezaket. Bikoiztu. Editatu. Baditut, 3 faseen izenburuak izendatuta eta ondo zenbakituta. Orain egin dezaket lehen sortu ditudan baliabide hauek eraman nahi dudan lekura, arrastratu. Eta horrela, bigarren gaia joango nitzake antolatzen. Hainbat baliabide eta informazio eskaini diogu ikaslei, baina hauek ez dira ebaluatzen. Orduan, orain ikasiko dugu zerekin bat jartzen ebaluatu ahal izateko. Mentxe bertan, gehitu, jarduera edo baliabidea, jardueratara joaten manaiz, aukera asko ateratzen zaizkit, baina guk oinarrizkoena zerekina ikasiko dugu. Izendatuko dut. Hemen jardueraren nondik norakoak jarri dezaket eta bideo bat txertatuko diet. Baina beste modu batera txertatzen ikasiko joaten manaiz. Bideora partekatu, kapsulatu eta kode hau kopiatuko dut. Orain hemen, itxasteko, ez dut itxatzi behar hemen, baizik eta joango naiz ikur honetara, kodea sartzen den ikur honetara, eta hemen beran, itxatziko dut kodea. Eguneratu, eta aterako zait bideoa. Eta orain, zeregina idatziko dut. Bueno, idatzi die, zer egin behar duten, bideoa ikusi, eta aukeratu aurkikuntza teknologiko batzuk, eta zergatik aukeratu duten, idatzi dezatela, edo testu dokumentu batean eta igo, edo odeian egin badute, dokumentu horren esteka jarri, ongi estekatuta eta ongi partekatuta, edo nork ikusteko moduan. Listo, ariketa azalduta da. Eskuragarritasuna da datak zehazteko. Jarriko dut hasiera data eta amaierako data. Eta noiz itxiko den, ja noiz ezingo den entregatu. Hau gaitzen badut, itxira data, hemen zehaztu dezaket, bukatzen den egun horretan itxiko da. Listo. Bidalketa motan, fitxategia bidaltzeko aukera, eta baita ere jarriko diogu online testua, horrela, esteka itxasteko aukera eukiko dute. Hau, importantea da, hemen ikusten duzu beti dagoela galdera ikurtxo bat, eta irakurtzea ondo. Zer esan nahi duenik? Botoi bat egongo da ikasleak esateko bukatu duen edo ez. Ze agian ikasleak hasi du, baina ez du bukatu. Orduan, bukatzen duenean, botoi hortan eman, eta ja, entregatutzat eta bukatutzat emango da. Hau, ongi etortzen da. Jakinarazpenak, kalifikazioak, hau ere garrantzitsua da. Nola kalifikatu nahi du? Batetik 100era, 10era, 3 izan daiteke. Hemen saiakera gehigarriak, gu jarri genezake, saiakera gehiago egin ditzakela, ikasleak ebaluatu ondoren, gainditu arte, nahi dan beste saiakera egin ditzake. Edo jarriko dut, 2 saiakera bakarrik. Hori kontuan izan, jarri behar dudala, gainditu arte, eta 2 saiakera. Eta horrela, osatuta egongo litzake. Horrela ikusiko litzake, zeregina. Hemen agertzen da, noiz hasten den eta noiz amaitzen den. Ikasleak nola ikusiko duten jakiteko,
joango gara ikasle rolera. Hemen eskuinean goran, aldatu rola, eta zeregina ikusten badugu, horrela ikusiko dute bideoa, azalpena, eta bidaltzerako orduan, gehitu bidalketa, aterako zaie. Online testuan, esteka idazteko, eta baita ere fitxetegia igotzeko. Hemen gehitzen badugu helbidea, edo hemen fitxategin bat igoko bagenu, berdin, gorde aldaketak, eta hemen ateratzen zaigu botoi hau. Lehen esan dugun bezala, bukatutzat eman nahi badu ikasleak, honi eman beharko lioke. Edo, beste egun batean, editatzen jarraitu edo ezabatu. Hemen ateratzen zaizkio datuak, saiakerako kopurua, ariketa entregatzeko eguna, iruzkinen bat nahi badu, eta horrela. Eta horrela, prest egon gehuinake, hasteko gure ikastaroarekin.